oso harro gaude ba lortu dugulako ba Donostiko zinematira hautatua izatea beste hainbaten artean eta gainera lehiaketara hautatua, ezta. Niretzat personalki ere ba hori importantea da. Nire laugarren dokumentala da eta horrek ematen dizu horrelako poz bat eta hasieran ba oso zaila ikusten zen gai bat ba lortu dugu nik uste dut artea egitea. Nik animatuko nituzke kulturarekin zuzeneko lotura ez dituzten departamentuak, ba, nekazaritzari buruz ari direna, basoak, bestelako industria, eta baita industria pribatua ere, ba, artearekin harreman hori gehiagotan egin dezaten, ez da? Zen ikuste dut proiektu hauek mesede handia egiten diotela industriari, sozializatzeko beraiek egiten duten lana, eta jendeak ulertu dezan, beraien funtzioa, ezta. Zentzu horretan, ba, eskartzen diet erakundeei, eta baita ere, enpresa pribatuari. Ze euskal kulturan ez da oso arrunta proiektu kultural bat aurrera ateratzeko enpresa pribatuaren laguntza ukitzea. Ez da bat ere normala hori, ez da. Eta nik uste dut euskal kulturak behar duela enpresa pribatuaren indar hori ere, eta beste herrialde batzuetan hori gertatzen da, baina hemen ez da askotan gertatzen, ez da, eta gu kultura txikia gera, eta hori behar dugu, ez da, bizitzeko.